Kataluniatik maigainean jartzen direnean irtenbideak, paktu fiskalaren eskaintza egon zan maigainean, Kataluniaren aldetik, Madriletek jasotzen dute edo ez erantzunik edo erantzun basatia. Berez, ez dago ja biderik hortik aurrera egiteko. Espainiak ez du nahi ez da itzegin ere. Berez, haiek esaten dute gaur egun irtenbide bakarra autodeterminazio aurrera egitea, kontsultan dago, eta gero pixkat ere Eskozia eta susteko komentatuko ditugu adibidez, edo agian zenolako eszenatokiak sortzen dira mendik aurrera Katalunian. Bale, bueno, nahiz horren sakonki sartuko Eskoziako kasu guztian ikutuko pixkat goitikan, ze gainera Eskozia arrotzagoa da, Kataluniako oso ezagutzen dugu, Espainia oso ezagutzen dugu. Baina, klaro, Britania handia, hor desberdintasun batzu daude, orduan egin etena da. Lehenik eta behin, desberdintasun batzuk, Eskoziako prozesuaren eta Kataluniako prozesuaren artean aipatu, eta gero nahiko nituzke aipatu berdintasunak berriz ere, pare bat Kataluniako eta Eskoziako prozesuekin desberdina direla honekiko, Euskal Herriarekiko. Funtsezkoena, prozesu independentistei dagokionez Katalunian eta Eskozian da. Katalunian egiten ari direla betik gora, izate zibila ari da kontrolatzen prozesua, hori ikaragarria da esplikatuko ez zergatik, eta oso garrantzitsua, aldiz Eskozian goitik beherako prozesua da, eliteek eramaten duten prozesua. Hasteko Eskozian bakarrik dago alderdi nazionalista bat, EAJ bat, esango genukena, edo EH Bildu bat, han bakarrik bat dago. Hemen bi potente dauzkagu, handa SNP, Scottish National Party. Orduan, hor zer gertatzen da, hor daude independentistak, baina daude eskuma eta ezkerrekoak zentruaren inguruan, ez dago ultra eskuindarrik eta ultra ezkertearrik ere ez, da pixkat hor pupurri hori dago. Zergatik esaten dut horrek balintzatzen du asko, ez dalako berdina independentismo prozesu bat partidu bakarra dagoenean, edo lider bezala, edo partidu bat baina gehiago. Hortikan lehen desberdintasuna. Bigarren desberdintasuna da, Eskozian goitik beherako prozesua izan denez, izan ez egon mobilizazio sozialik, hor benetazko abiadura hartu zuen enpresarioak konbentzitu zituztenean. Hau da, enpresarioen elkarteak. Konbentzitu zituztenean, esan nahet, elite politikoek orduan hasi zen prozesua benetan martxan eta abiadura hartzen. Eta, hori oso garrantzitsua aldiz Katalunian, ez da berdina gertatzen hori, ikusten zenolako desberdintasunak. Horrek zesan nahi du, Eskozian eliteek eramaten dutela prozesua. Zer gertatzen da? Ez dago horren beste arrisku Katalunian gertatuko balitz bezala. Zer esan nahi, Katalunian eliteek eramango balute prozesua, iritsaiteko momentu bat non ziuk, adibidez eliteek esan nahi, partidu politikoek, non ziuk negoziatu dezakeen estatuarekin. Estatuak esan dezake, emako dizugu azkenean kontzertu ekonomikoa, edo egiten dugu Espainia federal bat, konstituzio federal bat, edo ez dakit ez, negoziatu dezake estatuak elite horrekin, eta segurazki hor ziuk, gainera, interesa lekiok ez, ez dute erdibituta daudela, kontzertu ekonomikoa nahi dute batzuk, bestatzuk independentista dira, baina hor dabiltz. Hor posible litzateke, azken finean eliteek eramandako prozesu batean independentzia gelditzea. Hau da, iristea momentu bat, non negoziaketara batera iristen diren eliteak, ziu bat adibidez, estatuarekin. Eta orduan, moztu egiten dute. Hori ez da gertatzen, hori da onena, Katalunian onena da ziu ez duela kontrolatzen. Ez du kontrolatzen prozesua. Dago gizarte zibilaren eran, emasek ezin du gehiagi egin. Erretiratu daiteke, edo bestela jarraitu esaten dirotena gutxi gora bera. Ezin du askoz ere gehiago egin. Hau da, ezin ditu arau berriak jarri prozesuan. Zer gertatzen da, Eskozian arriskua zein da, arriskua da iritsi daitekeela momentu bat non ere Westminster eta SNP horrek negoziatzen zuten. Zer gertatzen da, Westminsterreko kultura demokratikoa ez dela horrela, eta orduan egingo dute galdeketa. Eta orduan, azken finean hor, ez da horren beste arriskurik zentzu horretan ze bozkatuko dute. Segurazki galdu ere, baina bozkatuko dute, eta gainera hemenik 10 urtera igual berriz bozkatu ezakete. Hori da garrantzitsuena Eskozian. Hemen, itzengo dugu gero, hemen hori gertatu diteke, ze hemen gizarte ez dago mobilizatuta. Hemen iritsi daiteke momentu bat, hori itzengo dugu gero, nahi sartuko jarretuko Eskozia eta Katalunia, baina nahi dut esan, hemen iritsi daiteke momentu bat, non gizartea ez dagoen mobilizatuta independentziaren gauzarekin, alderdiak imaginatu EAJ eta EH Bildu batek egiten dutela azkenean imaginatu plan independentista bat, baina gizartea mobilizatu gabe. Hori arriskua izango litzateke azkenean eliteek ere, hau da, EAJ batek adibidez, negoziatu dezakela ere PP batekin edo PSOE batekin momentua llegatuta. Orduan hemen ere oso kontuan hartu behar dugu independentzia prozesu bat azten badena da gizartea oso mobilizatuta egon behar dira, gaina oso gutxi dira, aparte.
bai? Eta gainera bi partidu ditugu, nahi potente. Orduan hor, ikusiko dugu. Baina, hori jarmen nun desberdinketa bezala, bai? Eta orain, nahi nuke ikutu pixkat, desberdintasunen artean gehiago bat daude, baina onaino iritsiko dira, bai? Hori dira elementu garrantzitsuenak printzipioz. Eta orduan, berdintasunen artean, hor ikutu nahi nuen hau, berriz munez pixkat teoriara. Baina garrantzitsua da berriz ere ze diskurtso berriak eratu behar dira, eta ze diskurtso berriak eratzen ez da dugu oso zaila izango da mobilizatzea jendea ere. Eta Katalunian mobilizatu alizante jendea diskurtso berria jarri dituztelako martxan horietako bat erabakitzeko eskubidearen kontzeptua. Gaina horregatik hasi zen, bere momentuan, plataforma pel derecho a decidir, Katalunian, diskurtso guzti horiek sozializatzen hasi zirenak eta horrekin lortu dute, diskurtso berri horrekin lortu dute mobilizazioa asko zera handiagoa, zera ez dutela bakarrik katalanek, euskal independentzia, asko espainola dira, asko, eta independentismoaren alde egin dute. Hori zerretatu da diskurtso aldaketa bat egon da. Eta hor zein da akakoa, nazioaren kontzeptua. Hemen daukagu arazo bat, nire ustez, arrazoi askoren matik, noski historikoak tarte, eta dut dugun gerra intentsitate altuago edo jokoa ere azken 30 urtetan, 40 urtetan. Baina hemen gertatzen dena eta hori askotan ikusten da. Guk hemen behin eta berriz, eta alderdietatik gaina orain hauteskundeekin gaude asko zera ikusten da ez nola, bai alderdi abertzale batek nola besteek tematuta dauden euskal nazioaren errekonozimenduarekin. Ulergarria da, ze noski gu sikiera ez gaude nazio bezala etortuak estatuak. Ulergarria da, eskoziarrek ez dutela gundar egun osoa, esan ez nazio badea, ze denek aitortzen diote nazio badea da. Ez daude horretan tematuak, Hori ulergarria da, hemen, zentzu horretan hori, aitorpen hori ere, ez dalako askotan egiten, ez da, estatutik. Baina, nik bai egingo nukela, edo azmarratuko nukela pauso bat gehiago gondar dela. Hau da, hautsi behar da ja nazioaren, nazioa oinarria da edozein prozesu independentista baterako. Arrazoi historikoengatik, hori argi dago. Nazioa da oinarria. Baina naziotik haratago joan behar dugu. Eta batez ere naziotik haratago zer esan nahi dut. Nire ustetan garrantzitsuena eta hori da desberdintasuna Katalunia eta Eskoziarekin. Katalanak eta Eskoziarrek ez dute eskatzen aitorpena. Eskatzen dute estatu propioa, eskatzen dute demokrazia propioa. Ez daude eskatzen beren nazioen aitorpena. Zergatik? Ze Europan berdin du, nazioa ez izan. Europan, esan dugunen, estatua da mundatzen duna, estatua. Berdin du, nazioa zean 3, 14 edo eztean nazioa. Garrantzitsuena da estatua daukazun edo ez daukazun estatua. Eta hor, diskurtsoa nik usteet aldatu beharko litzatekela. Ze zentzutan esan dugulen demokratizazioa eta demokrazia dauzka baldintza batzuk. Nazioa dauzka beste baldintza batzuk. Nazioa da entitate bat. Baina entitate hori izan daiteke demokratikoa edo autoritarioa edo hainbat eta hainbat sistema politiko eduki ditzake. Aldiz, demokrazia batek behar dituen baldintzak ez dira nazioaren behar dituen, gehiago behar ditu, gehiago behar ditu. Horregatik esan dugulen estatuaren kontzeptua. Demokrazia batek, euskal demokrazia esango genuke, euskal demokrazia batek behar du euskal estatua ze zentzutan. Euki genezake adibidez ere Espainian estatu bat non gobernatuta egon ahal zezakeen katalaren gandik, euskal jendearen gandik, andaluzen gandik baina ezin da. Nata kitxo, ez da posible, punto, arrazoi askoren gatik ere. Orduan, zergatik egin behar da edo oso garrantzitsua da erlazionatzea, ez nazioa eta demokrazia edo ez nazioa eta independentzia, bezik eta demokrazia eta estatua. Hemen ez da euskal nazio bat izan nahi dugula, bagera nazioa. Eta berdin du nazioa izatea Europan. Ez da lema hogaztu, estatuik, esan nahi dit. Orduan, diskurtsoa da, nahi dugu demokrazia bat izan, hori da esaten dutena Eskozian eta Katalunia, nahi dugu gure demokrazia, nahi dugu gure estatua. Punto. Ez goaz ez nazioa gara, izan gara edo izango gara. Jazta, badakigu nazioa dala oinarria, baina listo. Jazta, ez da eskatzen nazio bat izatea Europan. Horregatik askotan, eske gainera baina hauteskundetan entzungo dugu denbora guztian, adibidez EAJaren lema bat da, I am Basque, I want to be a nation in Europe. Osea, nazioa izan nahi dut Europan. Zertako. Estature badezen ez bizarrerin, nazioa izaten. Horregatik esan nahi dut hemen, eta hori da oso nabaria diskurtsoetan, zu prentsa irakurtzen baina zu Katalunian prentsa edo Eskoziako prentsa da, ikusten da ikaragarri diskurtsoaren desberdintasuna nazioa zutez zerkutzen. Ez eta horako, ez eta jazta, korretxan ematen dute, haude aurrerago, eta hemen haude nazioan egin gara eta bera honetan. Nik hori azpunarratu nahi, desberdintasun hori ikuditzen zait oso garrantzitua, diskurtsioa, baina mobilizaziorako tresna ikaragarria da. Eta gainera, bat bezere, ez gehalako askotan, gizarte bezala ez dugu erlazionatzen
independentzia estatuarekin eta estatua demokrazia nahi dugulako, euskal demokrazia nahi darako, hori da, helburua. Garrantzitsua da kokatzea ondo, bai, diskurtsoak, batez ere hori, sozializatzeko eta mobilizazio prozesuak sustatzeko. Ba, igual, bueltatzen gara berriro Euskal Herrira, eta igual, hori, batuko nituzke, bakitatea dira oain arte demokratizazio alde batetik, nazio gintzatik estatu gintzara, eta ipatu ez du baita gizarte zibila kolako prozesoi eman diezaieken bultzada. Hori dena batuta, hemen Euskal Herrian, non dijo behar dugu, zer egin behar dugu, ze bide irekitzen zaizkigu, ireki behar ditugu. Senatorikaz hitz egiten dugunean ez dago Katalunian adibidez atzera pausorik egiteko aukera ez da bat ere. Eta Masek badaki, eta ez da tontu egiten badu, alde batetik bere gobernua puskatuko dela eta bere bide politikoa bertan dela eta mituko dela. Badaki, horregatik gero agian galderetan sakonduko dugu. Estatu gabeko nazio edo herri batek nahi baldin badu aurrera pausuak eman, eta beste aldetik gaur egungo estatuak uko egiten dula, ez dagoela prest, ez negoziatzeko, ez hitz egiteko, ez dagoela beste biderik, bakarrik hori erabakitzeko eskubidea. Erabakitzeko era proaktibo batean. Azken finean, hori lortuz gero bakoitzak emango dulo bere deia. Hemen askotan, eta parekotasuna bilatzen historiarekin ere, askoak esaten dute ez, Maltzaga famatua. Erabakitzeko eskubidea izan behar dela punto de encuentro iritsi edo familia politiko desberdinen artean babes minimo eta demokratikoa. Hori lortuz gero, herriek esango dute zer egin. Eta hori oso ikusi egin da Eskoziaren kasuan. Eskoziaren kasuan eginda izan da bi partek prozesua adostu dute. Londresetik eta Edinburghetik. Adostu dute. Teknikoki, pragmatikoki eta bar. Gero, bakoitzak defendatu du berea. Bota ditu bere proposamenak, mahai gainean. Lehia handago, erabiliko dituzte tresna guztiak. Defendatzeko bakoitzak berea. Baina gero, prozesu horretan, argi daukate, herriak du hitza. Eta bozkatuko du erabakitzeko. Eta are gehiago, aratago fundirela. Ez bakarrik onartzen dute eskubide hori, baizik eta onartu dute biek onartuko dutela hortik ateratzen den emaitza. Hori betzat, adibide edo exemplu demokratiko oso importanteak. Eta niretzat hori Euskal Herrian, bueltatuz, jakinda badaudela desberdintasunak eta jakinda ere, hemen aipatu diren bezala, hegemoniaren lehia ere etorriko da politikoki, eta badagoela aukera bat, eta aukera da hori ez, bideratzeko behintzat, punto amankomun bat bilatu, eta horren inguruan sortu lehen urratsak gero, etorkizunean, bakoitzak berea defendatzeko. Gero ez dugu bakarrik defendatuko independentzia bai ala independentzia ez. Batzuek defendatuko federalismoa, horiek ez dira konturatu federalismo indaragola, baina bueno, badaukate. Eta are gehiago, hori eta gero, independentistaren artean, edo soberanistaren artean, badagola ere beste lehia bat, eta egongo dela. Eta lehia hori izango da, zenolako gizarte eredu nahi dugu, edo nahi dute bakoitzak. Lurraltasunaren zerrekin arazo ikargarri daukagu hemen, blokeatuta gaude guztiz. Katalanek erabaki dute parte bat nazioaren, berrat izan lehen, nazioa oinarria, baina oso zaila da nazioa guztiak lortzea estatua. Secesio prozesuetan, oso herrialde gutxik, oso nazio gutxik ez dakit batera ez, lortu dute nazio osoa zena estatu bilakatzen. Oso gutxik, bale? Nazioaren parte bat beti gelditzen da kanpo. Arazo administratibo, juridiko, natik, historiko, natik dana badagoa. Katalunian, hori erabaki dute egitea Katalunia eta bestea ikusiko da. Hemen gaude horrekin guztiz blokeatuta, eta horrekin ikusten ez dira da pausak ematen alderdietatik. Zer ikusten gizartea zagoela horren blokeatuta. Zer oso blokeatuta dela, konkretuski alderdiak, baina bat ez ere atxeridu, zer AJ nahiritzaio Nafarroa, eta eta barren beste arazo, ez? Baina, arazo horrekin blokeatuta gaude. Lagun hori gero igual alderetan seguro normalan ateratzen da. Hor uzten dut. Erabakitzeko eskubidearen inguruan, esan, bakarrik hori izatzen dara kanalatik eta gogoratu Ibarretxe sartzen duena hemen, erabakitzeko eskubidea. Egindako plan honetan. Eta hortik anatu zuten Katalanen. Hortik anatu zuten Katalanen. Esan nahi, hemen eduki ditugu hainbat eta hainbat, ez dakit nola esan nahi, Espainiak, Estatu Espainiarrak eduki dituen agrabio esaten dana. Euskal Herritarrekiko eta Katalanekiko hemen ez gara gai izan agrabio horiek erabiltzeko, herritarrak mobilizatzeko eta hori bai dutela Katalunian. Jasotako agrabio guztia, eta espatuta
bera botatzen dutenean, jende ateratzen da hemen, Ibarretxe ateratzen danean, ez da ateratzen kalera, ez da urkutu, esan nahi, ez da Ibarretxe, esan nahi, ez zen egon mobilizaziorik, inoren partetik. Osea, jendeak hemen ez zuen hartu agrabio bat bezala. Eta horrela, agrabio batetik bestera eta gehitu. Eta Katalunian handiz, kapaz izan dira, alderdi politikoetatik eta mugimendu sozialetatik egiten zaien guztia, Espainiar Estatutik, artikulatzeko diskurtso batean, agrabio moduan, eta bilakatzeko demokratikoki onartezin. Hemen ez dira kapaz izan. Ez dira kapaz, oraindikan, usteko zein nolako menperakuntzan bizidean eta nola demokratikoki hori eritzateke inolaz baina onartezina izan baiez eskoziarrentzat egoera berdina. Inungo era hori. Bakoitzak defendatzen du bere, baina hortasuntzat oso argi daukate. Hori ez da hemen gertatzen, Estatu Espainolean, zoritxarrez, adibidez nazioarte mailan parrez egiten dute egun negar egiteko modukoa garen, baina esaten dutenean, olako erabakitzeko prozesuan ematen denean, Estatu Espainol osotasunean bozkatu behar dutela. Hori planteatzen duzu nazioarte mailan, bideratzen dutela, zuek erotuta zaudete, zer hori hola hori da. Eta horren arte, lurralde presionez bakarrik hitz egin dugu Estatu Espainoletaz. Eta katalanek baukagu beste estatu ondoan, gure zapalkuntza ere jasotzen duguna hortik, eta da Estatu Frantziarra, horretaz ez da hitz egin, momentuz. Eta beste erronka dago, ez? Nik esaten dena, jakin behar dugu oso ondo zertan nahi duguna. Hau da, edo mapa mantendu, edo estatu batu. Momentu horretan ez den dira gauza. Ez que ezin dira gauza zer demokratikoak ez duk ezin dizu behartu iparraldeko jendearik santzea estatu batean nun ez duten egon nahi. Zer uneko amarra da, abertzalea. Hor, uneko amarra abertzaleak, independentiztak igual uneko gor, egan nahi. Orduan, haiekiko jarrera ezin da izan ez du esatzen zeate Euskal Nazioakoa zeatela. Ordu, klaro, arazo bada, baina eski arazoei aurre egin eta hori da errealitatea. Errealitatea da, iparraldean galtzen ari gerala. Orduan, horren aurrean, zer egiten dugu? Ez, berbez rekuperatzen egun, ez dakit, esken nahiagoak independiente izan, ez eta nazioaren parte bat geritu, kanpoan, ala erabaki duetako, eta ez geratu Espainia eta Frantzian tetirako, zer dugun dano batera joan, ez goaz. Zer gaina, gu hori, ezin baldin bagea dano batera joan, klaro, iparraldean, eske beratzen ez dute horrela. Orduan, hor arazo larria. Hor arazo larria, nik horrezet arazo larria ikusten. Hori ikusten dut arazo larria, tematuta daudenekin hori mantendu behar dela eta hori gabe ezin gehala independentzia lortu. Niri hori oso larria ditzen zait. Beste arazo bat bai daukagula, larria, eta hau benetan larria da, eta da Nafarroarena. Eta da Nafarroarena, esan dut oso gutxi gara, ezke gu oso gutxi gara 3 milioi. Iparraldeak entzen badezu, 2 milioi da 600. Orduan, Nafarroa ez du ematen, Nafarroak ere ez du ematen. Nafarroarekiko estrategia EAE-tik esan nahi dut, hori da ikusi behar dena, nola egingo da lortzeko ego Euskal Herriaren independentzia, ze hori posible da. Hori posible da, hori posible da urte gutxitan, zerbaiten arabera, bai? Egiten bat madera euskal mobilizazio estrategia potenteak, iparraldekoen bat posible da baina estrategia. Nafarroa aldiz, Nafarroa eta EAE, hor bai egin egizela ja estrategiak independentismo prozesu baterako zenbakiak igotzen aztekin. Oain gaude hogeita amasei, eguneko berrogei da. Eta jabeni eguneko berrogei da lortu dezula, ja sartu zaituzko independentismo prozesu batean. Bai? Zenbaki egin lortuta. Eta, klaro, noski hor oso garrantzitsua da Nafarroa. Nafarroa EAE batera egitea prozesu hori. Baina, klaro, prozesu hori martxan jartzeko, nik esaten nuen alen dugunean, nik uste hor EAE-tik, horretako hegemonia askozdera abertzalea, askozdera potenteagoa eta independentismoarea altuagoa da. Orduan, EAE-tik egin beharko nintzakena da ja persa sartzen. Osa, esan gu bagoaz, guaziko gehiago mobilizatzen, gu bagoaz, etorri da dira nahi duena, gu bagoaz. Eta horren aurrean ja jende hasten da jartzen estatua barri. Eta orduan hor ja hasi zaitezke negoziatzen zenbait gauza, ez? Adibidez, ez zaitezke jun. Bale, orduan eman Nafarroa eta EAE-ren arteko estatu erakunde gehiago. Eta orduan, 10 urtera, estatu erakunde deiekin, ja lortzen duzu 50 piko Nafarroan eta EAE-ren, eta orduan duzu. Horretarako, zu ja hasi hartzea presionatzen esan ez bagoaz. Hori da egin duzutena katalanek, bagoaz, hasi ziren da, eta dira, baina hori zen, estrategia etzen, bueno, ez goaz, bagoaz, dakit, ez, bagoaz. Eta horra ginen nahi guen, bai?
Eta hori kredibilitatea izan behar du, hori sinesgarria izan behar du. Estatuaren ikuspegitik, esan nahi, emateko zerbait, Nafarroaren eta EAaren arteko ze-oster, nizketa potenteagoa egiteko, eta hortikan ja, denbora gehiago hartuz, aldezu prozesu independentista egin batera, Euskal Herri batean batera, ezta? Baina, klaro, horretarako hasi behar dira, ja EAE hasi behar da, pila jartzen, zeta presionatu dezakeen lurralde zati bakar, presionatu zenet sinesgarritasun pitxin batekin, bai? Zer jartzen bani badira jota eta EH Bildu pasako gaiarekin presionatu dezakeen, baina bakoitza dago beste asunto batzuekin. Nik ez dakit hori, norbait egin galdera, hori norbait egin zuten Zatu behin dut dut azkenean, abaskatu nuenean, ea batzuk izutu edik ziren. Zeraten lezu. Hemen esan behatzen ari zati, osan, no, ea bat. Aipatu duzu, zerbait egin dezakegu, egin behar begula hori martxan jartzeko, ez da. Baina bakarrik ikustenean den alderdi politikoak. Ez dezu falta bota, nire gaitzatik botatzen den, mugimendu sozialak ez dakit, oinarrizkoa hori nola lortu lehik. Zatik hemen daude, bai, EAJ, EH Bildu ez dakizera batetik, beste etxaiak bestatetik, beste puntu. Ez da horrezte, ez da, batek ezaten badua, beste ezaten du be. Ordurik, ez dakit, Katalunian adibidez, bai indar beste modu batetik. Hori da, lortu, nola lortu lehik hemen, nik hemen adibidez... Barita edo... Ez, bakatik, baritarik ez da bat, baina nik bai adibidez, Katalunian, egin zutena, edo egin zutenen gauzen artean, gauza oso garrantzitsu bat izan zen partiduek, dirua eman zen, baina ez ziren sartu, zuten muturra sartu, hemen da imposible. Hemen partiduak ematen denean dirua, partiduak kontrolatu behar duena, berrentzaite H Bildu, berrentzaite AJ, osea, imposible. Eta hori da, arazotariko bat, ez dutela usten gizarte zibila. Ez dute sustatzen, eta sustatzen bat dute egon nahi dutela. Eta non da imposible, ze egiten ez duen gauza bakoitza, gizarte zibilarekin, jasta, sartzen zaizkizu bi alderdiak, orduan separatzen dira, bat ateratzen da, bestea, imposible. Eta ez dute digurik eman nahi, ez bali madea sartzen. Hori ez da, osea, Katalunian erreztek eman zut diru pila, eta ziuk ere, hasieran eta atzera sartu. Gero, diru pila hori sustatzeko, plataforma pel derecho a decidir, ez dakizte, dirua askatu, gure eskuko ere, ez dakizte, dauden asoziazio edo elkarte horiei, eta baina diruarekin, egin zaztezu asko zera gauza bello. Eta hortik hasten zera. Baina, klaro, dirua nondik dator, edo alderdietatik, edo euskal gobernutik, eta, klaro, ez dute nahi, ez dute dirurik ematen ez bali maute moturra sartzen, ez maute kontrolatzen dana kronograma, hilabete zero lehenengo egunetik azken egunera. Eta horrela gara ez dinazter egin. Zergatik, klaro, orduan dana dago alderdien esku, eta alderdiak ez bali mobilizatzen, eta ez dauden mobilizatuak orain independentziaren alde, eta ez dinazter egin. Eta gizartea aldiz badago, asko zeren mobilizatu dago, hori pasak ez dago baliabiderik. Ez dago baliabiderik momentu honetan. Eta akademian, antzeko parezio, akademian ere gertatzen da asko, akademian ari ez akademian jarri zuten diru pila akademikoak egiteko ikerketak, institutuak osatu, instituto estudio soberanistas, instituto pila bat. Esateko, bueno, ekonomikoki hau izango da, nola egingo dugu, baina ikertzaileak hartu eta, nola, hemen ez derrez. Hemen ere, nire ustez, badagoela beste realitateak, kontutan hartzekoa, historikoki. Gizarte mailan, Euskal Herrian, mugimendu sozialak oso aberatzak izan direla. Normalean... Baina alderdiarekin... Alderdiarekin baino, nik esango nuke estrategiaren arabera. Hau da, normalean, gizarte mailan mobilizatu izan direnak, normalean, ezker abertzale inguruan kokatu izan direnak. BNV. Bueno, hola, esan da azkarreta, esan nahi... Ez, baina nahi dut esan, movida potente, autovia, demoiz, osea, azken finean. Eta baita ere, hegemoniko izan den alderditik, EAJ-tik, beti egon da mesfidantza izugarria horrelako mugimendutaz, gaina beti etiketaz jartzeko prest, aitzaki moduan, osea, ni ez nahi sartzen, las bertas datzailuz, ez dakitzer, ponpon, osea, atzera egiteko, zuga ipatu ezu, eta egia da, eta badagola bildur esteniko bat. Gauzak aldatzen baldin badira, momentu honetan EAen behintzat, EAJ-tik ikusten dela bildur hori. Bera da, el partido de la gestión. Horrekin, ados dago, horregatik politika paktista estatuarekin. Horregatik guain bidei famatu hau edo bilera famatu hori, entzun dezu azte honetan Egibarrek esaten, ondo dagoela, baina nik bozera maio betzela ez nahi enteratu, kontxo. Ea gauzu, eta zergatik etorri da mansonea.
Oso aserretuta daude Katalunian Urkulluren adierazpenekin. Resulta, Katalunian daude ia makillas Madrid eta Bartzelonaren artean, eta ateratzen da Urkullu momentu horretan, gu prest gaudela berriro estatus berri bat, ez da ditzer, la vanguardia txalotzen du belarriekin. Jo, ez da nuestra, berrengantzatzeko figu paktismo horretara.